Egun gutxiren buruan Donostiako Elizbarrutiak 3 apaiz maiteri, Juan Jomantz Isidor Larrañaga, Joaquin Astiz Galarza eta Daniel Eskizabel Zurutuzari agur esan die. 3ek Gipuzkoan barrena lan ontasun eta arduraldi handia eskaini zuten. Goian beude. Legazpiko Santa Cruz txiki jaiak irailaren 15ean igandea amaitu ziren Korosti mendian erromeri ospatuz. Tontorrean 11etako eskaini ostean, 11etan meza berezi eskaini zuen Fernando Altolagirre parrokoak. Datorren astean zehar, mesedetako astea ospatuko dugu. Espetxe pastoralak nahi berezi bat du Eliz elkartea osatzen dugun guztiei zuzendua. Ez dezagula kartzelako errealitatea ahaztu. Horretarako, itxaropenetik askatasunerantz elkarrekin leloa aukeratu du pastoraltzak. Kanpainako materialak elizagipuzkoa.org-en webgunean dituzu eskura. Berrikuntza batzordea seminarioan bildu zen pastoral berriztapenerako ekintza ezberdinak antolatzeko. Ikasturtearen lehentasunezko helburuak, alegia.